gauza zinez hunkigarria iduritzen zait. Eta badakit hainizetan badugula aukera gure irakurleekin, edo irakurleekin orokorki harremanetan jartzeko. Baina gaur bezala, liburuaren harirat edo haritik aintzinatuz eta hariarekin batera harako historio bat hari borobil bat deseginez, zortzi edo bederatzi ordu elgarrekin pasatzea, hori hori gauza aski berezia da, gutitan gertatzen dena Euskal Herrian.